dugu atal ofizialean aurkezten den film bat lehiaketara. 71. edizio honetan Fingernails du izena, Estobadoler du izena gaztelaniaz eta Kristos Niku zuzendutakoa da. Hemen dago gurekin prentsa aurrekoan dexente zaretenez, galdera txanda erikiko dut eta aurrera egingo dugu. Kaixo egunon. Mila esker filmagatik, jakin nahi nuke, gaia ikusita zein den, nik jakin nahi nuke ea gogoeta bat egin dezakezun. Hau da, zer du maitasunaren sentimenduak ondo gaudenean onena da, munduko onena da, baina min ematen duenean, horren besteko min ematen du, gero denbora bat pasatuta ere berriro erortzen gara horretan, eskerrik asko. Yes, hello, first of all. Kaixo lehenik eta behin, eskerrik asko hemen egoteagatik gaur ordu honetan. Egia esan, ez dakit zer den maitasuna, eta ez dakit egun zer den maitasuna benetan, denok ari gara maitasunaren bila, baina seguron ez izango da, zehazki ez dakit egun zerbait. Maitasuna esango nuke zaila dela aurkitzen. Hau da, benetan instintiboa da, hau da, sentitu egin behar dugu eta horretan ahalegintzen gara. Eta batzuetan mingarria da zuk ondo esan duzun bezala. Eta gainera horrela esan nahi dugu filmarekin. Baina filmarekin egia esan nahi duguna da hauxe. Hau da, maitasuna lortzeko landu egin behar dela, lan egin behar dela, eta sentimendu bat dela azken batean. Eta ez da utzi dezakegun gauza bat, gehiago lan egin beharko genuke eta egunero landu beharko genuke maitasuna nahiko alda erantzuna, edo, ederki ondo dago, ondo dago erantzuna, Zorionak filmagatik, bi galdera ditut zuretzat. Lehenak zer ikusia du sagarrekin, hau da sagarraren ideia ere agertzen da filma honetan. Galdetu nahi nuke ea multiple choice bada. Zergatik dauden ere berriro sagarrak hemen ea zure janari favorito den, eta gainera modu zehatzean egin nahi zenuen, edo ekoizletxeak aurkeztuko du Apple TV delako, horregatik jokatzen duzu sagarrak, gustatzen zaizkizu sagarrak, hori zen nire galdera. Eskerrik asko galderagatik. Sagarrak maite ditut, manzanas maite ditut. Horrela deitzen da hemen, ez? Manzanas. Gustatzen zaizkit sagarrak oroar, eta sagarrak jatea nire aitaren fruta kutxuna zen. Horregatik aurreko filma egin nuen aitari buruz, eta horregatik ere sartu nituen sagarrak. Eta nik gustatzen zaize lotura dagoen Adam Manifen eta sagarraren arteko historia, beraz horregatik jarri dugu. Baina ez dago, gidoiaren zegoen Apple banaketa aukeratu baino lehen, edo eki baino lehen, ni, frantzeseko abestiak daude, jendeak uste du sofistikatuagoa eta romantikoagoa dela, baina Grezian esaten dugu abestiak gure bizitzako egiak esaten dituztela. Badago abesti bat, kontatzen diguna egia bat bizitzari buruz. Eta nik abesti greko bat, frantzes egin banu erromantikoa izateko zertagatik egingo zenuke. Eta nori buruz egingo zenuke abesti greko bat, galdera hona da. Ez dakit nola esan, gogoratzen naiz, guk filma saldu genduenean joan den urtean han egoen, eta gauero ateratzen nintzen, erdi mozkorra egoten nintzen festa, joan nintzen pista horietatik guztiarekin, baina entzuten nun etengabe, une oro, abesti jakin bat, eta ez dakit zergatik gustatu zitzaidan, eta behar bada hori da abesti nik erabiliko nuken abesti romantikoa, hau da esan nahi duena, baina abesti bat oroar galdetu didazu mundu mailan erromantikoa, uste dut Tom Waits gustatzen zaidala, eta Can't Help
falling in love izan diteke. Eskerrik asko. Kaixo, zorionak, Jill Pringle, naiz Australian, Australiako aldizkarietarako idazten. Hau da, galdetu nahi nizuke Kate Blanchetti buruz, eta produkzio prozesuan zertan lagundu zuen, gauza askotan Kate Blanchett, Kate da. Eta zoragarria izan zen, beraiekin lan egitea duela 3 urte izan zen, Venezian ezagutu nuen Kate, okerrez banago, eta erabaki genuen, gustatuko litzaigukela elkarrekin lan egitea, eta alaxe egin genuen. Katek, egia esan ez genuen pertsonaia berezi bat berarentzat, berak parte hartu nahi zuen filman, baina erabaki zuen ekoiztea. Hauxe honetan lagundu zigun historia osoa sortzen, filmaren prozesu osoan egon ziren, ekoizle zoragarriak izan dira egia esan guztiak, baina Katek badu zerbait ona. Naiz eta ekoizle trebea izan, berak badu egundeko instintua eta sena, eta hori oso berezia da filmate egiteko orduan. Kate Blanchett, ez dakit nola egiten duen, baina berak badaki zer ikusten duen eta zer izan daitekeen proiektu bat etorkizunean. Kaixo, estetikari buruz galdetu nahi nuke. Aurreko garai batera garamatza, 70ko markadara, 70ko markadara, zergatik aukeratu duzuen estetika hori, eta gero ere Greziako zinemazea hitz egin dezakezun, gero eta gehiago doa Hollywoodea, eta gero eta zinemakile gehiago zaudete Hollywooden, eta oroar ere bai Grezian. Bai, zergatik egiten dudan hurbilpen atemporal hori, ez da atemporala dela, baina azken referentzia Notting Hillena da, eta 98. urtekoa da. Hugh Grant da egiten ematen du dakila zer den maitasuna, Hugh Grant bakarrik omen daki zer den. Beraz, egin genuen referentzia hori filman, referentzia orokorra ze komentario egin nahi genuen teknologiari buruz, teknologiak esaten dugu nola aurre egin maitasunari oroar. Eta esperientzia oso desberdina da, pertsona asko erabiltzen dituzte aplikazioak elkar ezagutzeko eta ezkerreko atza erabiltzen dute edo azkazela erabiltzen dute bere bikotekidea bilatzeko, bikotekide zuzena bilatzeko aplikazio hauetan. Beraz, egin nahi izan genuen iruzkin bat teknologiari buruz eta horregatik gailu teknologiko bakarra sartu genuen ebaluazio makina mundu guztia aradoa erantzun bat jakiteko, bere maitasuna badabilen edo ez jakiteko, bere bizitza pertsona badakien badoan edo ez jakiteko, horregatik aipamen bat egin nahi genion teknologiari, baina ez genuen ala ere hori izan da bakarra ez genuen teknologia sartu nahi. Nik uste dut horrela argumentu askoz sendoago dela. Zinema grekoari buruz, egia esan ez dakit zer esan, ez dakit nola erantzun galdera horri. Oroar estatu batuetan, dute uste hau. Eta hau da mundu guztia. Ematen du Cristobal Colon direla, ara joten diren guztiak ematen du Amerika aurketzen ari direla, beste herrialde batzuetako zinemagileak bilatzen ari direnean, beraientzat ondo dago. Baina egia esan ez dakit zer esan, ez dakit zer Greziako zinemari buruz, eta nola egin dezakegun zerbait. Talentu asko egon badago Grezian, hori egia da, eta espero dut zinemakile gehiago aterako direla horrela film gehiago egin alizateko atzerrian, oso zaila bai da filmak egitea Grezian. Zorionak filmagatik, oso film ona iruditu zait, eta bigarrenez galdetu nahi nizuke oso galdera pertsonala da. Baina zu filma idatzi zenuen momentu horretan, harreman on bat zenuen une horretan, hausturaren batean zeunden, edo besterik gabe pentsatzen ari zinen oroitzapen on batzuetan, txarretan, zegoeratan zeunden filma idatzi zenuenean, edo zientzia fikzio hori egiterako orduan horrela lagundu zizun, edo nola ikusi zenuen idazteko orduan eta egiteko orduan. Egia esan, garai hartzen nahiz oso ondo gogoratzen, uste dut bakarren egoela garai hartan. Egunero neska batekin ere bareket ateratzen ditzela.
Ez txantxetan ari naiz. Uste du bakarrik nengoela, eta nire bizitzako azken urteetan saiatzen ari naiz maitasuna zer den aurkitzen, horregatik egin dut film hau. Hau da, harremana kuestionatzeko, maitasun harremanak ez kuestionatzeko. Eta galderaren bigarren zatia ez dizut ondo harrapatu. Markatu, baina mikrofonoa erabili behar du. Eta teknologia buruz barkatu, baina ez zitzaigun soinua iristen. Teknologia egin dio galdera bat, kritika da noski teknologia berriei, hau da, eta nik sekula ez dut, olakorik erabili, nik iPhone oso zar bat dut, eta Appleekin lan egin arren, ez didate azken eredua eman, iPhonearen azken eredua eman. Baina ez dut harreman ona teknologiarekin, beraz ez noski. Baina egin didazun galderari dagokionez, ez dakit, gidoia idatzi nuenean, ez dakit nire esperientzia pertsonala nolako zen momentu horretan, baina nik uste du nire aurreko esperientzietan oinarritu naizela. Nik kuriositatea du jakiteko, gaztelaniaren titula zer iruditzen zaizu, honek min egingo dizu, hori da tituloa. Eta gero iruzkin txikin bat egin dut, duela oin ikusi dut filma, orain dela gutxi, hemen ondoan, baina pensatzen dut pase guztietan gertatuko dela. Hau da, azkazalak aipatzen direnean, mundu guztiak nazka erantzun badu, ez? Danak nazka antzeko sentipe bat izaten dugu, ezin dut honekin, ezin dut jasan hau. Zer iruditzen zaizu hori momentu hori? Azkazalak, bada gorputzaren atal bat, horrelako erantzun bat sortzen duena. Bai, nik proba egindakoa naiz, beraz, konturatu naiz, ze eragin du jendearen ez txantxetan ari naiz. Hau da, azkazalei dagokienez, bai, noski. Guk nahi genuen egoera jakin bat sortu. Hau da, maitasunaren oinazea parekatu egiten da oinaze fisikoarekin, guk nahi genuen horrelako zerbait sortu, azkazalekin, bagenekien, nolabaiteko emozio eta erreakzio batzuk sortzen dituela jendearen, baina aldi berean ere maitasunak ere min egiten du eta oinazea sentierazten dizu eta batzuetan deseroso sentitzen zera, beraz hori ere sartu nahi genuen filman. Eta horrela egiteare beki genuen, gero izenburuari dagokionez, espainierazko izenburuari dagokionez, egia esan, nola esaten da, fingernails esaten da, uña espainieraz ez, bai, hobe jatorrezko izenburuarekin gelitu izan balira, gero esto badolerera gaztelaniaz, filmaren parte ere bada, eta bai, zentzua du ere beste titula hartu izan gaztelaniaz. Logikoki filma gustatu zait, uste du denoi ere bai, begona ez di El Diario Baskotik, eta aipatu duzu, sagarrak aipatu dituzu, baina asko gustatzen zait Paradisuari buruzko esaldia. Hau da, historia aldatuz, hainbeste urtetan jazarre gaituen historia hori jarraituz, sagarra jaten dutenean orduan bakea sortu zela Paradisuan. Gustatuko litzaidake pixka bat, nahi baldin baduzu gogo eta egin horri buruz. Bai, bakea zeoela sortu zela Paradisuan sagarra jantzutenean, hori esan duzu? Barkatu, agian gaizki ulertu dut, baina uste dut badagola une bat hitz egiten denean Adan eta Eba sagarra jantzutenean Paradisuan, uste dut esaldi horren azken lerroa dela eta bakea sortu zen edo egon zen Paradisuan, agian amestu egin dut eta oker nago. Ez, azkenean esaten dute bai bakea Paradisuan ez zegoelako animaliarik beraieko arkabetzeko distraitzeko. Bai, historia aldatu egiten delako. Hau da zati honetan, guk hauxe nahi genuen
filmean erakutsi nola gizakiak erreakzionatzen dute modu jakin batean, eta nola saiatzen diren maitasuna bilatzen, eta Adan eta Ebaren historia aldatu egiten dela, baita ere ikastetxean ere, bai. Eta ez duela emaitza negatiborik, baina azkenean bai, hortxe jarraitzen dute paradisuan, ze jadanik ez zegoelako animaliarik, baizik eta gozatzen ari ziren, sagarra jateaz, beraz, hori zenik eman nahi nuen, transmititu nahi nuen esan naia. Kaixo, galdetu nahi nuke filmaren humoreari buruz, makina hori, analiziak egiten dituena, ikusten da jostailuzkoa dela. Zergatik izan zara hain esplizitua, hain makina simple horrekin, eta iruzkin oie, begirada oiek, bueno, egin duzu, eta zer eman dizu makinak, hau da, nola atera da zenbaitzak eman ditu niretzat. Benetan gauza parodikoa da. Parodia hutsa da, nik filmaren zati horri buruz hitz egin nahi dut. Horrela kontatu nahi zenuen edo nola kontatu mesedez? Bai, baina ari zara bakarrik probaz edo ari zara hitz egiten zituzten ariketa guztiez ari zara. Ez, oroar saiatu ginen aurkitzen gauza tipiko batzuk, maitasunaren inguruan, mundu guztiak daki adibidez, Frantzia dela edo frantsesa dela hizkuntza erotikoena edo horrela jotzen da, ez? Ematen du, jendea ere euria egiten duenean, ematen du etxean gordetzen dela eta goxo-goxo egoten dela. Nik bikote gazte asko ikusten ditut gaur egun bikote terapiara joaten direla azken urteetan. Eta beraz, frogatu nahian elkar maite dutela, horretaz doa filma, hau da, horrela ematen du erakutsi nahi dutela gertuago daudela uste baino. Eta guk sortu nahi genuen komediantzeko bat ere bai. Beraz, hauxe da horregatik da pixka bat ematen duela baina tuntunagoa. Kaixo, galdetu nahi nuen musikari buruz, abestiez gainera, gai frantzesez gainerako abestiak badibidez entzuten den lehen filma Total Eclipse of the Heart, adibidez nahita jarri zenuen hori, pentsatzen dut baietz, duen esanaiagatik eta filmaren gaiagatik, baina ez dakit hasieratik pentsatuta zegoen abestia hori izan zedin, eta gainerako abestiak ere nola hautatu zenituen. Abestiak gustatzen zaizkit, oroar, daude abesti mordoa, pop abesti mordoa gustatzen zaizkidanak, oroar. Total Eclipse of the Heart nik uste dut abesti bikaina dela, batzuek uste dute ez, baina niri gustatzen zait, eta hori hasieran jarri genuen filman. Eta bai, oroar, abesti hauek hautatu genituen, niri gustatzen zaizkidalako, espero dut publikoak ere konektatzea haiekin, ez dakit. Urrengo galdera? Zure filma hain esperientzia zinematografikoa da, baina herrialde askotan banaketa sistemaren ondorioz edo saren ondorioz ez da estreinatuko zinemaretoetan. Eta egoera zer utzen zaizu, ze Oskarra irabazi zuen filma duela urte gutxi etzen estreinatu herrialde askoetan. Beraz, ze iritzi duzu horri buruz? Nik egia esan behar badizut, nik kezka bakarra nuen Apelekin joan den urtean filmatu genuenean, eta hauxe zen, harrigarria, baina eskaintzak izan genituen, ere filma aurkeztu genuenean eskaintza jaso genituen beste banatzaile batzuen gandik. Ez dut esango zeintzuk diren ezin dudalako hori egin, baina Oskar, beste urte batzutan Oskar irabazitako beste banatzaile batzuk ere eskaini ziguten aukera. Apple izan zen bakarra mundu mailako estreinua segurtatu zuena, eta horri esker zinemaretoetan egongo gara. Baina arazoa da, ados gelitu garela 7-8 herrialdeekin, Ipar Amerika, Estatu Batua, Kanada, Erresuma Batua, Irlanda, Australia, Zelanda Berria eta Grezia, herrialde horietan lortu dugu.
eta herrialde horietan bakarrik estrenatzea hitzartu genuen Appleekin. Beraz, espero dezagun urriaren 27 jaurtitzen denean edo estrenatzen denean filma mundu mailan, herrialde gehiagok bat egingo duela, baina uste dut filmak ez direla lehenik eta behin telebista batean ikusi behar, uste dut filmak ikusi behar direla zinema aretoetan. Horregatik gustatzen zaigu zinema. Horregatik gustatzen zaigu egiten duguna, egitea beraz denak pertsonak gara, zuek egunero film asko ikusten dituzue, eta niri egunean 3 film ikusten ditut, eta zinemaretoetan ikuste gustatzen zait, sentimendu magiko horregatik. Nik beti borrokatuko dut hori lortzeko, baina, orain egia esan Appleekin gaude, baina beraiek bakarrik bermatu zidaten zinemaretoetan ikusiko zela, behintzat herrialde horietan. Kaixo, zorionak filmagatik, nik galdetu nahi nizuke amaierari buruz, pixkat itxaropentsua da, ez, maitasunak dena aldu, naiz eta mingarria izan. Pentsatu zen duten inoiz hori ez zuela amaiera izan behar, eta nola izan zen historiaren garapena? DVD-ko estretan agertuko da, ez, txantxetan ari nintzen. Guk beti izan dugu amaiera hori gogoan, bai filma honetan eta aurrekoetan, amaierak alare beti dira pixka bat irekiak, baina sortu nahi duguna da, nola baita esateko irribarren balenkoniatxu bat sortu nahi dugu, baina amaiera optimista bat ere sortu nahi dugu filman. Eta niretzat horrek ez du zer ikusirik emakumeak erabakitzen duenagatik, anak erabakitzen duenagatik, azkazarak antzen dituela berarekin egon nahi duelako, edo ez dituelako jadanik gehiago azkazarik izan nahi. Hau da, nolabait iraultza bat, edo maitasuna da, ez dakigu oso ondo zer dan anak egiten duena, baina azken batean anak nahi du egiazkoa den zerbait sentitu, eta berak bakarrik sentitu nahi du, eta ez beste pertsona batek kontatzen diona egin behar duenari buruz, beraz, espero dut, amaiera honekin, optimista izan garela, baina amaiera beti izan da berbera. Beste galderarik pentsatzen duzuen bitartean, nik galdera batekin nahi diot zuzendariari. Azken 2 hamarkadatan, zientzia fikziozko film batzuk, ideia berbera erakusten dute ere, zientzia fikzio lo-fi, fidelitatea palekoa, eguneroko bizitzan oinarrituta, eta hor ez da teknologiaren alde egiten, nola baita esan, dibidez Spike Jonzen filmak, edo Michel Gondry, edo Beyond the Black Rainbow, edo Moon. Jakin nahi nuke, ea zure ustez loturaren bat dagoen zinemagile hauen guztien artean sentiberatasuna dagokienez zergatikan aukeratu duzute genero bat, zientzia fikzioa, naiz eta beste garaian oso teknologikoak ziren arlorretan. Azken 20 urteetan ematen du pixka bat hortik doala. Zure iritzia jakin nahi nuke horren inguruan, zientzia fikzio molde berri honen inguruan. Eskerrik asko galderagatik, nik uste dut, nolabait, niretzat historio kontzeptual guztiak asko zer indartsuagoak dira zerbait sortzen dugunean eta bizi dugun zerbait adierazten dutenean, egiten ditugunak bizitako zerbait, historio kontzeptual gehienak eta gaur egun egiten ari dena sortzen ari dira zerbait futurista eta urrunekoa. Nik uste dut horrekin ezin dela konektatu. Nik publiko gisa ezin du konektatu horrekin. Ni zinemazale amorratua naiz eta nik badakit zientzia fikzioa deitzen geniela, baina zuzendari hauek adibidez alegoriak egiten ari dira. Horiek alegoriak dira gure bizitzaren inguruan, gure gizartearen inguruan, eta alegintzen ari dira nolabait
sortzen mundu paralelo bat, gaur egun bizi dugunatik paralelo, eta nolabait modu analogikoago batean, eta asko zera temporalagoa dena, azken batean, eta iragan berriki gertatutako iragan horrekin lotuta, nik uste dut film hau behar bada, bueno, nik Truman Showk egin zidan pitxer lana, hau da, nolabaiteko profezia bat baitzen gure bizitzaren inguruan, beraz horrek eraman induen zuzendari izatea Truman Show, eta, bueno, zertxo bai zaharragoa da, baina guk 80ko hamarkadan filmatu genuen 2000 urteko hasieran. Gaur egun jendeak deskubritu egin du eta ikusten ari da. Beraz, nolabaiteko sentimena badago hor, zerbait zaharra dagoela hor, eta komentario bat egiten du gaur egun bizitzen ari garen horren inguruan. Hau da, kajoi batean balego bezala. My question is, I would like to know how was work. Galdetu nahi dute Jeremy Allen Whiteekin lan egitea, Jesse Buckleykin lan egitea, nolakoa izan den antzezle ospetsuak industrian daudenak zuek lan egin dute, eta nolakoa izan zen beraiekin lan egitea, bai esan oso atsegin izan zen, oso egokia izan zen, gehienak antzezle bikainak dira, baina gainera pertsona zoragarriak dira, beraz niri bizitza askoz ere errazagoa egiten zuten beraiekin lan egiteko orduan. Eta Jessik beti harritu egiten duena egiten duela, eta baita ere platoan filmatzen dugunean. Eta irribarren balenkoniatxu hori du, eta izugarri gustatzen zait, filmaren tonuaren zait, Riz kamaleoia da, komediatik tragediara pasatu diteke, sekula enuen ikusi ezer romantikoan lan egiten, beraz kimika hori ikusi nahi nuen Riz eta Jessiren artean, eta gero Jeremy oso antzezle, hartune bateko antzezlea da, hau da, beti lehenengoan ondo egiten zuen, hau sekula ikusi gabean nintzen Jeremyren lana, beraz oso erraza izan zen beraik lan egitea, eta guk horrela lan egiten genuen, edo lan egin genuen film honetan. Dokumentazioa egin genuen, eta nik musika jartzen nien antzezlei edo zein eszena egin aurretik, eta horrela egiten du nire film guztietan, hau da, nik beti jartzen dut musika bat tonua emateko, eta giroa sortzeko, nik abesti bat nuen eszena bakoitzarentzat errodatzen hasi baino lehen. Nik pixkat erkartu egingo ditut azken bi galderak, gogoratzen garen zinema mota bati buruz hitz egiteko, Fingernails ikusita, eta baita ere antzezleekin duzun harremanekin, edo zein momentutan komentatu zuten, behar bada erreferentziak ematen alzen izkien antzezlei lan egiteko orduan? Egia esan ez. Bai, asko eztabaidatu genuen filmaren tonua eta nola landu behar genuen filmaren tonua. Zenik nahi nuen zerbait kontzeptuala egin, baina beste alde batetik oso humanista eta xamurra da filma. Eta tonu hau lantzeko, hainbat film zeuden hortartean, hitz egin genuen Truman Showri buruz esatea baterako, Spotless Mind ere bai, asko gustatzen zaidana, Beginners ere bai, duela 10 urteko filma, komedia eta dramaren arteko tonu perfektua duela iruditzen bazait, komikotasunaren eta tragediaren artean. Niri ez zait gustatzen gauza bakarra egiten duten film bat egitea. Nik nahi du denetatik egin film batean, bizitzan, komedia dago, tragedia dago, nasketa handia dago, elementu dramatikoak ere bai. Beraz, gustatzen zait filmak horrela egitea, nasketa horrekin, eta ez hain serio hartzea zerbait serio ari direnean. Hori izan zen ikuspegia, baina antzezleekin ez genuen beste film batzuei buruz hitz egin, baizik eta ez egin genuen nola sortu tonu hau film honetan. Ez dago galdera gehiagorik, nik orduan azken galdera bat egin nahi diot, pixkat egoista egin nahi diot, nik jake mina dudalako, kuriositatea. Lehen aipatu duzu, zientzia fikzioa, zerbait alegorikoa izan daitekeela, generoan burgiltzeko modua egia da.
Apples eta Fingernails biak sartzen dira zientzia fikzioaren arloan. Eta ere erreferente literarioa jakineko nituzke, ze Fingernailsek Philip K. Dick ekarri dit gogora, errealitatera gehiago lotuta, beraz jakin nahi nuke pixka bat, ea erreferente horiek dauden eta ea horri buruz hitz egin nahi duzun. Bai, nolabait asko inspiratu naute bi eleberrik. Eta, bueno, ez dakit, ni 84an jaio nintzen, baudan 1984 George Orwellena, eta baita ere gustatzen zait Blindness Saramagoren liburua. Eta gustatzen zait dola Saramagok sortzen duen mundu guztiz, ez dakit filman funtzionatu duen, baina gustatzen zait dola Saramagok sortu zuen mundu hori. Eta alegoria bat, bere liburuan, eta oso modu komikoan sortu zuen, komedia erabili erruz. Orduan, bi novela horiek inspiratu egin haute oroar nire lanerako. Bai, ematen du, ez dagoela galdera gehiagorik, beraz ez badago galdera gehiagorik, hementxe utziko dugu, eta Fingernailsen prentsaurrekoa eskerrak eman zuzendariari hemen egoteagatik prentsaurreko honetan, eskerrak ere denoi parte hartzeagatik, eta txalo bero bat, Kristos nikurentzat. Thank you all for watching the film and for staying until now. Thank you.